Ariketa honetan, ikusten duzun bezala, hiru indar bektore ditugu, eta eskatzen digutena da indar resultantea kalkulatzea eta irudikatzea. Orduan, horretarako pausu batzuk jarraituko ditugu. Indar resultantea kalkulatzeko, indar bektore horien batura egin beharko dugu. Eta indarrak bektoreak direnez, ezin ditugu batu zenbakiak izango balira bezala. Hau da, lehendabizi, ikusten badugu indar bektoreren bat diagonalean dagoela, hemen ikusten dugun bezala, eta hemen, indar hauek deskonposatu beharko ditugu X eta Y osagaietan. Horrela, indar guztiak Y eta X ardatzetan kokatuta egoteko, eta orduan bai posible izango da indar guztien batura egiten hastea. Orduan, lehenengo pausua, indarrak deskonposatu isa eta I osagaietan. Lehenengo eta behin grafikoki egingo dugu. Hasiko gara F batekin. Kasu honetan, ikusten dugu 45 graduko angelua egiten duela isa ardatzarekin, eta isaren osagaia kalkulatzeko, ikusteko noraino heltzen den horrela jarriko dugu, eta hau izango litzateke gure F bat isa, bektorea, ezta? Eta orain, gauza bera, baina I ardatzera. F bat, I. Orain, F I egingo dugu, hau izango litzateke F bi I osagaia, eta isa lortzeko beste txikiagoa den hau izango litzateke. Orduan, orain kalkulatu beharko ditugu. Bai, F bat isa eta F bat I, eta F bi isa eta F I. Hauek kalkulatzeko, egingo duguna da, angeluen sinua eta kosinua aplikatu. Eta horretarako, hemen ikusten ditugun triangeluak erabiliko ditugu, adibidez. Orduan, F batekin hasiko gara, eta ikusten dugu hemen daukagun triangelua, ezta? F bat hemen daukagu, 10 newtoneko moduloa dauka, balioa, eta hemen dago F bat isa. Orduan, F bat I hemen dagoen hau, mugituko dugu eta jarriko dugu hementxe. Irukia eratzeko, ezta? Ze berdina da luzera aldetik, hemen edo hemen jartzea, paraleloa. Hori da egingo dugun lehenengo gauza, eta piniko dugu hemen. Triangelu horretan. Beraz, orain, zelan kalkulatzen da? Sinu 45 kalkulatzeko egin behar duguna da aurreko katetoa, hau da, F bati, zati F bat, hipotenusa. Eta kosinua izango litzateke alboko katetoa, zati hipotenusa. Jakiteko gure osagaia kalkulatzeko ia sinua ala kosinua erabili behar dugun, gogoratu truko hau. Begira, gure angeluaren alboko katetoan dagoen osagaia beti kalkulatuko da kosinua aplikatuz. Alboko katetoan badago, kosinuarekin lortuko dugu. Aldiz, aurreko katetoan badaukagu, beti sinuarekin kalkulatuko dugu. F bat isa, alboko katetoan daukagunez, kosinuarekin kalkulatu dugu, eta 6,07 newton eman digu emaitza bezala, ezta? F bat I aldiz kalkulatzeko sinua aplikatuko dugu, ze aurreko katetoan daukagu, eta kasunetan emaitza bera lortuko dugu. Hori gertatuko zaizu beti 45 angelua daukagunean. Kosinu 45 eta sinu 45 balio bera ematen du. Orduan, orain ikusiko dugu F bi. Ia, pentsatuko dugu, orduan, hemen daukagu gure triangelua, hemen daukagu alboko katetoa, F bi I, eta F bi isa, hemen daukaguna, mugituko dugu gora. Gauza bera delako, ez dugu aldatu, bakarrik paraleloki jarri dugu, baina luzera bera izaten jarraitzen du. Orduan, triangelu hori izan da, orai pentsatuko dugu, ia zeinek izango duen kosinua eta zeinek sinua. Hau da, F bi isa, hori da lehenengo kalkulatuko duguna, angeluaren aurreko katetoan daukagunez, kasu horretan sinuarekin kalkulatuko dugu. Orduan, hemen jarriko dugu F bi sinu 30 gradu. Eta ondorioz, FBI alboko katetoan dagoenez, kosinuarekin, ezta? Piniko dugu FBI kosinu 30. Orain, datuak ordezkatuko ditugu eta emaitza lortu.
Orduan, emaitza bezala, ba, honakoak lortu ditugu, 2,5 eta 4,33. Orain, egingo duguna da, behar ez ditugun indarrak ezabatu, bakarrik geratuko gara, isa eta i ardatzetan kokatutako indarrekin. Baditugu guztiak isa eta i ardatzetan kokatuta, eta orain egingo duguna da, irudian fijatuz, ikusi zein indar izango diren balio positiboa dutenak eta zeintzuk balio negatiboak. Hau da, fijatuko gara adibidez, isa ardatzean. Isa ardatzean ikusten dugu, bi indar ditugula eta F bat isa dago eskumatara. Orduan, horrek izango du balio positiboa. Horrela jarriko dugu. Eta F bi isa, orduan, negatiboa, ezta? Ezkerretara doalako. Bale. Orain, I ardatzean, iru indar ditugu. Falta zaigu hemen azkena jartzea, F iru. Kasunetan, F iru I izango da, ez dauka isa osagairik, 5 newtonekoa. Orduan, hori aztertuz gero, ikusten dugu F bat I positiboa izango dela zegoikaldean dago, ez da, kokatuta. F bi I ere goian dagoenez positibo, baina F iru hemen daukagu, beraz, berak izango du balio negatiboa. Orduan, behin hori eginda, orain pasatuko gara bigarren pausura. Honakoa da hurrengo pausua. Hau da, isa ardatzean indarre resultantea kalkulatzea, eta I ardatzean beste indar erresultantea. Bai, horrela geratuko gara indar bakarrarekin I ardatzean eta beste indar bakar batekin I ardatzean. Orduan, hasiko gara FR isarekin. Zelan egingo dugu? Ba, egin behar duguna da I ardatzean dauden indar guztien batura. Hori da honek adierazten duena. I ardatzean dauden indar guztien batura. Batura adierazten du. Orduan, hasiko gara kokatzen. Hau da, isa ardatzean badaukagu F bat isa eta F bi isa, ezta? Zein izango da balio positiboa duena? Ba, F bat isa, ezta? Hemen eskumatara dagoena. Orduan, jarriko dugu F bat isa ken F bi isa. Bale. Orduan, 7,07 ken 2,5. Hau da, 4,57 newton. Bale, orain, gauza bera, baina I ardatzean, hau da. I ardatzeko indarren batura, izango da. Gorantza zeintzu ditugu, lehen jarri ditugu positibo, F bat I, eta F bi I. Eta negatiboa, F iru, ez da? Bale, ordezkatuko ditugu balioak, hemen jarriko dugu, 7,07 gehi 4,33 ken 5. 6,4 newton. Bale, orduan, bi balio hauek lortu ditugu, orain irudikatuko ditugu grafikoan. Orduan, FR isa balio du 4,57, ezta? Orduan, hemen dagoen balio hau, hemen jarri dugu, 4,57 gutxi gora bera. Eta FR I, hemen daukagun hau, honek balio du 6,4, eta kontatzen laukitxoak, ba, heldu gara balio horretara. Orduan, zelan kalkulatuko dugu orain indar resultantea? Ba, egingo dugu paralelogramoaren erregela, ez da? Egingo dugu horrelako laukizuzena, eta erresultantea izango da onaino dagoen bektore hau. Horren bila gabiltza, bai? Horretarako zer egin behar dugu? Ba, egin behar dugu Pitagorasen teorema. Hemen jarriko dugu 3. pausua. Orduan, Pitagorasen teorema aplikatzeko triangelu bat ere erabiliko dugu, badaukagu kateto bat, eta beste katetoa izango da, ba, FRI, ezta? Hemen jarriko duguna, paraleloan. Bale, zer esaten digu Pitagorasen teoremak? Ba, hipotenusaren karratua izango dela, lehenengo katetoaren karratua, eta bigarren katetoaren karratua. Orduan, gure indarrak ordezkatuz, izango litzateke. Hipotenusa zein da? Ba, FR, ezta? Indarra resultante totala. Hau berbi, berdin, lehenengo katetoa jarri dugu FRI, bigarren katetoa FRX, ezta? Bale, hemen daukagun bi hori beste aldera errokarratu bezala pasatuko dugu, eta datuak ordezkatuko ditugu. FRI da 6,4 berbi, gehi FRI za 4,57 berbi. 7,86 newtoneko indar erresultantea lortu dugu. Hau da, hasieran izan ditugun
hainbeste indarretatik, ba, indar totala lortu dugu eta bere modulua, bere balioa, honako hau izan da, ezta? Eta bere norabidea, hemen ikusten dugun diagonal hau da, eta goranzko norantzarekin. Beraz, beti jarraitu hemen adierazitako hiru pausu hauek. Lehenengo, indarrak deskonposatu, diagonalean egonez gero indarren bat. Gero, indarra resultantea kalkulatu ardatz bakoitzean, hemen egin dugun bezala. Eta amaieran, geratzen bazaigu, i ardatzean indarra resultante bat, eta beste ardatzean, i ardatzean beste indarra resultante bat, ba, Pitagorasen teorema aplikatuz, indarra resultantea kalkulatu ahal izango dugu.